Gaur Sinn Féineko lagunekin batu gara, Sandra Duffy eta Tony Dohertyrekin. Sandra Duffy Derriko alkateoia da, eta Tony Doherty Bloody Sunday Trust elkarteko kidea. Iruditzen zaigu Bloody Sunday badela referentzia bat martxoaren 3 begira. Bertan ere, estatu krimen bat gertatu zen, eta Britainiako estatuak ikerketa ofizial bat abiatu zuen, ikerketa ofizial horrek emaitza bat izan zuen, eta emaitza horren ondotik etorri zen erantzunkizunak hartzea. Britainiar estatuak, David Cameron, lehen ministroaren eskutik, hartu zituen erantzunkizunak. Onartu zuen, estatu krimen bat izan zela, eta hortan, estatua izan zuela erantzukizun. Beraz, zentzu hortan iruditzen zaigu, badela referentzia bat baita ere, Gasteizen egin beharreko erreparazio ariketari dagokienez. Martxoak 3 elkarteak, aurten, 50 urte betetzen dielarik Gasteizko sarraski hartatik, eskaera argi bat egin du, Larun bateko ekitaldian oso argi planteatu zuen, zer da falta dena? Falta da justizia egitea, eta justizia egiteko, estatuak onartu behar du bere erantzukizuna, martxoak 3ko gertakari horietan. Hori da, elkarteak, talde memorialistek, senideek egiten duten eskaera, eta gure ustez hori justiziazko eskaera da. Eta EH Bilduk, beraz, bat egiten du eskaera horrekin. Iruditzen zaigu hemen urte luzetan egon dela impunitatea, agrabio handi bat egin da, gertatu da, biktimekiko eta oro har Gasteizeko herriarekiko eta langileen mugimenduarekiko, eta iruditzen zaigu momentua dela. Urratxo bat emateko aurrera, eta justizia egiteko. Eta, EH Bilduren ekarpena, 50. urte hurren hontan, hain zuzen ere da, eskaera horrekin bat egitea, babesa adieraztea, martxoak 3 elkarteari, biktimei, talde memorialistei, eta hain zuzen ere, babestea eskaera hori, justizia egin dadin, behin betiko, eta horretarako, estatuak, bere erantzukizuna bere gain hartu dago,